Kaixo, bideo honen helburua da EH Bilduk hezkuntzaren inguruan eta zehazki EAEko hezkuntza legearen prozeduaren inguruan egiten duen irakurketa bilkidei helaraztea. Horretarako bi zatitan egingo dugu ariketa hau, lehenik eta behin ni neuk, Peio Otxandiano, programa zuzendariak, egingo dut pixkat kokapen bat orokorra. Eta saiatuko naiz baloratzen nondik gatozen, hezkuntza akordioa ze suposatu zuen, eta hortik hasitako bideak gure ustez non kokatzen gaituen, zein den eskuartean daukagun aukera eta horren garrantzia estrategikoa. Eta ondoren, Iko Itzarresek, hezkuntza idazkariak, egingo du hezkuntza akordioetik ona eman diren urratsen balantze bat. Bueno, hasteko eta behin, guk uste dugu giroan hasia denean eta anabasa bat, ez? Dagoenean edo eztabaida pixka korapilatsu ikusten denean, importantea dela ondo kokatzea edo saiatzea identifikatzen desadostasunez gain adostasunak non dauden. Adostasunak identifikatzeak ematen digu aukera edo leku bat ondoren desadostasunak ere hobeto kudeatzeko. Zentzu hortan, uste dugu Euskal Hezkuntza komunitatean eta baita ere esparru politikoan badagola nola baiteko adostasun lauso bat, baina nahikoa sendoa nahi dugun, herri honentza nahi dugun hezkuntza ereduaren eta hezkuntza sistemaren nolakotasunaren inguruan. Beraz, hori bada funtsezko balio bat. Badakigu gutxi asko nora joan nahi dugun edo zein den gure iparra. Gutxi asko denok irudikatzen dugu sistema dezentralizatu bat. Ikastetxen autonomia oinarri daukan hezkuntza sistema bat. Ikastetxe autoeratuak, ikastetxe komunitarioak. Hau da, hezkuntza proiektu sendoak eta autogestionatuak, autokudeatuak dituzten ikastetxeak eta komunitatearekin elkar harremanean dauden ikastetxeak. Hezkuntza proiektuak eskolen hormak gainditzen dituztenak eta hezkuntza esformalarekin harremantzen direnak. Eta beraz, ikastetxeak herrietan, auzoetan, komunitateetan txertatuta ikusten ditugu eta hezkuntza prozesua ulertzen dugu eskola ordu ez gain, gure bizitzaren esparru ezberdinak hartzen dituen prozesu baten gizara eta beraz, ikastetxe komunitarioak edo dauzkagu buruan. Halako hezkuntza sistema bat irudikatzen dugu eta beraz hezkuntza sistemaren antolaketa bat goitik beherakoa ikastetxe eredu hori, ikastetxe autoeratu, ikastetxe komunitario horiek oinarri hartuta. Bigarren, denok irudikatzen dugu irautza pedagogiko bat. Naiz eta ikuspegi politiko eta ideologiko ezberdinak izan, esango nuke Euskal Herrian denok edo gehientsunok garela kostiente, gizarte komplexuetan gaudela, erronka sozialak izugarria direla, garai historiko berezietan gaudela, eta halako garai bat kudeatzea tokatuko zaien personak esteko behar dugula irautza pedagogiko bat. Denok, modu batera alabestera, ulertzen dugu hezkuntzaren funtzio eraldatzailea. Hau da, hezkuntzak personak kritikoak ezi behar dituela, eta kasuntan, adibidez, krisi ekologikoaren testuinguru historikoa kudatzea tokatuko zaien personak ezi behar dituela Euskal Hezkuntza sistemak, pedagogia feministan urratsak eman behar ditugula, eta oro har horrek eskatzen duela baliabide, metodologia, pedagogia eredu berriak, eta hortarako behartera irautza pedagogiko bat, ez? Eta etorkizuneko Euskal Hezkuntza eta Euskal Hezkuntza sistema pedagogia berri horiekin txertatua edo lotua ikusten dugu. Eta hirugarrenik esango genuke, deno garela kostiente, edo herri honen gehiengo bat kostiente dela, nazio zapaldua, ukatua, aspiratua garela, badaukagula kultura bat eta hizkuntza bat minorizatua, eta hezkuntza nazio erreprodukziorako funtsezko egitura edo bitartekoa dela. Eta zentzu hortan, eskolak paper funtsezkoa bete behar duela euskalduntze prozesuan eta euskal kulturaren transmisioan. Eta beraz, etorkizuneko euskal hezkuntza irudikatzen dugu
euskalduntzean eta euskal kulturaren transmisioan berari dagokion lana, pisua bere gain hartuz. Ez? Beraz, hori bada zerbait. Badakigu nora joan nahi dugun eta ba, helburu estrategikoaren inguruan badago adostasun eremu nahikoa zabal eta sendo bat. Naiz eta ba, desadostasunak edo ikuspegi ezberdinak ere badiren eta kontzeptu batzuen inguruan badagoen lausotasun maila bat esango genuke nahikoa sendoa dela pixkat ipar estrategiko horren inguruan izan dezakegun adostasuna. Non daude diferentziak? Diferentzia daude helburu hori erdiesteko jarraitu beharreko ibilbidearen inguruan. Ez? Hau da, estrategiaren inguruan, jarraitu beharreko estrategiaren inguruan. Hau da, euskal hezkuntza sistemaren eraikuntza prozesua nola edo nondik egin behar den ikusita non gauden eta zeintzuk diren gure baldintzak eta gure mugak. Ez? Bueno, hortarako, uste dugu atzera begiratu bat egitea komeni dela. Ez? Diferentzia hauek ez dira gaurkoak. Herri honen historia garaikidean ba oso presente egon diren diferentziak edo desadostasunak izan dira eta kasu batzutan, momentu askotan, traumatikoak ere izan direnak. 80garren hamarkadan egon zen saiakera bat, nolabait bi hipotesien inguruko sintesi ariketa bat egiteko. Zeintzu ziren bi hipotesiak? Bueno, batetik, bazegoen hipotesia plantatzen zuena, ikastolek hasitako ibilbide historikoa hartu behar zela, oinarri bezala, hor bazegoela, hezkuntza sistema edo protosistema bat, eta hori hartu behar zela abia puntu gure hezkuntza sistema propioa eraikitzeko, eta bazegoen beste hipotesi bat, eta zen, ba, instituzionalizazio modernoak, hau da, autogobernuak, eman zigun, ematen zizkigun baliabide instituzionalak, egitura instituzionalak, administrazio autonomiko hortan, oinarritu behar zela, etorkizuneko euskal hezkuntza sistemaren gaurko eraikuntza, ez? Eta, bueno, ba, 80garren hamarkadan, egon zen saiakera bat, bi hipotesi horien artean, sintesi bat eraikitzeko. Baina horrek porrot egin zuen. Saiakera horrek porrot egin zuen. Eta eskola publikoaren legea, 83ko legea, Buesak, Buesak, konseilari zena, zelarik, onartu zena, ba nolabait planteatu zuena zen integrazioaren aukera. Hau da, arautu zuen eskola publikoa, administrazioaren peko eskola publikoa, eta hortik kanpo ez zuen inolako publikotasunik aitortu. Eta beraz, ezen posible izan, sintesirik, eta aukera bat atera zen aurrera. Eta horrek, ba sortu zuen egoera traumatiko bat. Ba, autu ezberdinak egin ziren eta desadostasun nabarmenak gertatu ziren. Eta ordutik desadostasun historikoiek arrastratu ditu gaur egunen arte. Eta esango genuke hori lasta bat izan zaiola herri honi eta euskal hezkuntza komunitateari eta euskal hezkuntzagintzari bere gaitasun guztiek askatzeko, gure herri gaitasun guztiek askatzeko eta gure hezkuntza sistema propioan eraikuntzan indar bateratua egiteko, oza, modu bateratuan ekiteko eta gure potentzialitate guztia askatzeko. zer da gure ustez hezkuntza akordioa? Bai? Iazko aurreko ikasturtean 2022 urteko hasieretan erdietsi zen hezkuntza akordio hori. Bueno, gure ustez bada bi posizio ustez antagoniko historiko hoien arteko sintesi bat lehen aldiz forma instituzionala hartu duena akordio politiko baten forman. Eta zentzu horretan, ba uste dugu historikoa dela. Historikoa da lehen aldiz konfluentziaren aukerak, hau da, bi posizioen arteko sintesiak forma instituzionala bat hartu zuelako parlamentuan lau alderdien babesa izan zuen akordio politiko batean. Eta hori bada, zentzu hortan, historikoa ikusita nondik gatozen eta euskal hezkuntzagintzaren ibilbide historikoan ze gertatu den azkenengo 30 urtetan. Beraz, bueno, sintesi hori egin zen, esan dezakegu lau alderdien babesa jaso zuela, eta hori egitate bada.
Ondoren badakigu naziometroak adibidez egindako inkestaren ondorioz gehiengo zabal bat gizarte mailan ba akordio horren aldekoa dela eta guk geuk H Bilduk demostratu duena da ba barne eztabaida bat eginda, ez? Eta ikuspegi ezberdinak mahai gainean jarrita eta bozkatuz ba gehiengo bat ezker independentistaren baitan ere konfluentziaren aukera hau saiatzaren aldekoa dela. Hori da, iazko ikasturteak eman zuena eta hezkuntza akordioarekin nolabait ba frogatu zena edo gertatu zena. Eta hala ere, jarraitu dute egoten ikuspegi ezberdinak. Hau da, badago gehiengo bat, hipotesi hau saiatzen alde, baina badago kontrakotasun estrategiko bat nolabait aukera honek planteatzen duen ibilbide honen aurrean. Badago aukera bat edo badago iritzi bat planteatzen duena kontzertatu guztiak, titulartasun pribatuko ikastetxeak, gutxienez nolabait publikotza konsideratu nahi dienak, ba, administrazioaren esku jarri behar diela, beraz, publifikazio prozesu bat gertatu behar dela. Ez? Aurre baldintza bezala, gero, ba, elkarlan baterako eta hortik Euskal Hezkuntzan eraikuntzan ibilbide pixkat desio dugun norabide edo ipar hortan bidea egiteko, ez? Hau da, publifikazioaren aukera versus ba hezkuntza akordioan planteatu zuen konfluentziaren aukera. Bi hipotesi garaikide momentu honetan mai gainean daudenak batak badaukana formulazio instituzional bat eta orain lege baten gozatu behar dena eta bestea, ba bueno, ba hezkuntza komunitatearen zati batek eta sektore batzuek ba mai gaina jartzen dutena hezkuntza akordioarekin hasitako ibilbidearen parean, ez? Bueno, esango genuke bi hipotesiak, ba publifikazioarena eta konfluentziarena, biak direla nolabait balekoak edo koherenteak teorikoki hipotesi gisa. Bai? Bate planteatu dezake, ba, kontzertatu guztien publifikazioa behar dela aurre baldintza bezala, administrazioak hartu behar duela bere gain hezkuntza sistema osoa, eta administrazioak hartu behar duela lidergoa ondoren abiatu beharreko transizio edo eraldaketa prozesu hori gauzatzeko. Eta badago, eta koherentea da baita ere hipotesia, esaten duena, bueno, definitu dezagun balio publikoa zerk ematen duen, ezaugarritu dezagun hori, eta Euskal Hezkuntza Zerbitzuaren parte diren ikastetxeak edo parte izateko konsiderazioa lotu dezagun balio publiko hori betetzearekin. Hau da, izendatu ditzagun zeintzu diren ikastetxeek diru publikoaren truke bete behar dituzten baldintzak eta betearazi ditzagun baldintza horiek Euskal Hezkuntza Zerbitzuaren parte izateko, ez? Bueno, bi hipotesi dira eta bi hipotesiek dauzkate tolestuak, ez? Hasi gaitezen bigarrenetik. Bueno, ba teorikoki sostengatzen da interes soziala edo konpromiso komunitarioa edo balio publikoarekiko konpromisoa daukaten ikastetxeak, titulartasun pribatukoak edo administraziopeko ikastetxeak izan, ba baldin eta betekizun horiek betetzen badituzte, ba finantziazio publikoa jasoko dutela. Eta egon daitekeela administrazio, hezkuntza administrazio bat betekizun horiek bermatuko dituela, osea betetzen direla bermatuko duena eta betetzen ez den kasuetan, ba ikastetxe horiek penalizatuko dituena eta incluso ba Euskal Hezkuntza Zerbitzutik kanpo utziko dituena, ez? Hori teorikoki ba sostengatzen da eta ba koherentea da, ez? Eta beraz da, nolabait titulartasunean arreta jarri gabe, ba jar dezagun arreta balio publikoa zerk ematen duen eta eraiki dezagun kooperazio edo konfluentzia esparru bat, kasu honetan Euskal Hezkuntza Zerbitzua deitu dena, ba hortik nolabait tradizio hezkuntza tradizio ezberdinen kooperaziotik eraldaketa prozesu hori egiteko. Ilunak edo tolesdurak, bueno, ba hipotesi hortara biltzen direla a priori interes sozial gehiegizkorik
ez daukaten ikastetxeak, edo suposatu dezakegu ikastetxe batzuk ez daukatela bereziki interes sozial berezirik, eta beraz nolait egiten ditugula Euskal Hezkuntza Zerbitzuaren parte, ez? Eta hori horrela da. Hau da, badaude kontzertatuak, ba konpromiso argi badaukatena komunitarioa, eta erakusten dutena bereien hezkuntza funtzioaren garapenean, eta badaude kontzertatu batzuk, ba gehiago direla elite bati begirako hezkuntza eskaintza bat. Hori horrela da. Eta hor, ba gakoa litzateke hezkuntza administrazioaren rola funtzio publiko hori eta balio publiko hori bete dadin, ez? Arautuz Euskal Hezkuntza Zerbitzua legebidez eta bermatuz, ba doakotasuna, segregazioaren kontrako konpromisoak, euskarekiko konpromisoak eta bar betetzen direla finantziazio publikoaren truke. Beste hipotesia, publifikazioarena. Bueno, koherentea da, ez? Sistemaren erdia diren ikastetxe kontzertatuak publifikatzea eta beraz administrazioak hartzea bere gain diru publikoarekin finantzatuko diren ikastetxe guztiak eta ondoren ikastetxeak o administrazioa lideratzea hezkuntzaren transformazio guztia. Vale, hori koherentea da teorian. Tolesdurak, bueno, ba administrazio autonomikoaren gain jartzea hezkuntza sistemaren erabateko eraldaketa bat eta euskal hezkuntzaren eraikuntza prozesuaren lidergotza, ba hori izan daiteke, kuestionatu daitekeen zerbait. Hau da, ze gaitasun erreal daukan administrazioak eta zehazki administrazio honek irudikatzen dugun ipar horrei begirako eraldaketa prozesu hori lideratzeko, ez? Eta ze puntutaraino ez gabiltzan Euskal Herrian izan ditzakegun gaitasun komunitarioak, ez? Hainbat ikastetxetan, hainbat ikastetxe eredutan, administrazioaren menpe usten eta konfiantza guztia administrazioaren esku usten halako eraldaketa prozesu hain konplexu eta zail bat bideratzeko. Ez? Gaurko administrazioa, hezkuntza administrazioak, ba, ikastetxe publikoak kudeatzen baditu eta zaitasuna baldin badaude hor, burokraziarekin, administrazioen antolaketarekin, administrazioaren atal ezberdinekin, ba, funtzio bat bete behar dutenak hezkuntzaren garapenean, ez? Direla berritzegunea, direla ikuskaritzak, direla formazioa, dela eta bar eta bar, euskalduntzeari begirako egiturak eta ba, bikoiztuko bagenu administrazio hori edo administrazio horrek kudeatu behar dituen ikastetxeko purua, ba, ze gaitasun daukan administrazio honek eraldaketa prozesu hori egiteko. Gehiago, administrazio hori ba, autonomikoa da, subalternoa bada eta estatu bat badaukagu gainean eta dakigunean ba, estatu horrek joera regresibo bat izan dezakela hizkuntzari, euskal kulturari, oroar nazio erreproduzioari dagozkion atal ezberdinetan, ez? Ze puntutaraino ari garen gure hezkuntza gintza eta beraz gure nazioen erreproduzioerako bitarteko edo funtsesko zutabe bat administrazio autonomiko baten eskutan uzten eta horrek ze puntutaraino izan dezakeen gaitasun erreala buruan daukagun transformazio prozesua egiteko eta euskal hezkuntzaren eraldaketa prozesuan ba halako eraldaketa bat egiteko. Gure helburua ez baita publifikatzea, besterik gabe, baizik eta publifikazio eredu bat eraikitzea, euskal etorkizuneko euskal hezkuntzari lotua eta euskal hezkuntza sistema propio bati lotua, ez? Bueno, hori da hipotesi horren tolesdura edo baina esan bezala bi hipotesia dira koherenteak teoria. Kontua da iazko ikasturtean, ba hipotesi baten alde egin zela. Ezker independentista egin zuen hipotesi horren alde, politikoki parlamentuan ariketa demokratiko baten bidez egin zen hipotesi horren alde, eta ondoren, ba, nazio metro egindako inkestan, badakigu horrek gehiengo baten babes soziala badaukala. Eta beraz, hori da, maigainan daukagun aukera. Eta uste dugu, historikoa dela, esan bezala, lehen aldiz, konfluentziaren aukerak badaukalako forma instituzional bat, hezkuntza akordio forman. Orain, lege bihurtu behar dena. Eta beraz, badaukagu tresna bat, nahiz da orain dik legea falta den, ba, euskal hezkuntza egintzaren fase berri bat abiarazteko eta saiakera berri bat egiteko. Eta da, ba, bateratze prozesu bat egin eta gure herri gaitasun guztiak askatzeko euskal hezkuntzaren eraikuntza prozesuaren
fase berri baten zerbitzura. Eta hor askatu behar dira korapilo desente. Mai gainean daudenak, Euskal Hezkuntza Agintza zaharkatzen dutenak, eta herri gisa kapitala dienak, ez? Bata segregazioarena, beste bada euskalduntzeari dagokionez eskolak egin beharreko ekarpena momentu hontan, eraldaketa pedagogikoa, deszentralizaziorako prozesuri nola egingo den eta gobernantza deszentralizatu bat udalak protagonista bihurtuko dituena nola egingo den eta abar, ez? Hemen nahi dugu pausa bat egin eta gogoeta bat egin ezkerreko independentismoak gure ustez argi izan behar duena. Eta da, badaude ahotsak eta irakurketak nolabait segregazioaren kontrako borroka eta euskalduntzea da euskal kulturaren defentsa eta garapena kontra jartze dituztenak eta hor dikotomia bat marrasten dutenak. Eta gure ustez dikotomia bat horrez dago eta aitzitik dagoena da elkarren eskutik ulertu behar diren bi prozesu. Hau da, kohesio soziala independentismoarentzat bitala da. Funtsezkoa da. Ez badago kohesio sozialik, ez dago herririk, herririk ez badago ez dago naziorik, eta naziorik ez badago ez dago estaturik. Eta beraz, kohesio soziala, eta ondorioz, klase eta jatorriagatiko segregazioaren kontrako borroka estrategikoa da independentismoarentzat eta ezkerreko independentismoarentzat. Ez soilik eskubideen ikuspegitik eta berdintasunaren nozio ezkerreko batetik, baita ere ikuspegi independentista batetik. Esan bezala, kohesio sozialik ez badago, ez dago herririk, herririk ez dago, ez badago, ez dago naziorik, eta naziorik ez badago, ez dago estaturik. Eta beraz hori funtsezkoa da. Baina historikoki demostratu da, euskal kulturaren defensa eta garapena, eta berdintasuna eta gizarte berdintasunaren borroka eskutik etor daitezkela. Eta euskarak asko eman diezaiokela gizarte kohesioari, eta gizarte kohesioa funtsezkoa zaigula herri gisa eta beraz nazio gisa. Beraz, horrez dago kontraesanik, baizik eta eskutik doazen bi prozesu. Eta guk ez ditugu inolaz ere kontra jartzen bata bestarekin, baizik eta eskutik ulertzen ditugu. Beraz, zalantzarik gabe segregazioa da euskal hezkuntzak daukan erronka handietako bat eta euskalduntzeari begira eskolak egin beharreko ekarpena da beste erronka handietako bat. Eta bi kasuetan argi izan behar dugu eskolak soilik ezin duela. Hau da, klase eta jatorriagatiko segregazioa ez du eskolak sortzen eta beraz ezin dezake eskola konpondu. Eta euskalduntze prozesuak dauzkan utxuneak eta dauzkagun erronkak berreuskalduntze prozesuari dagokionez, hori ezin du soilik eskolak bere gain hartu. Beraz, prozesu konplexua dira eta zalantzarik gabe eskolak bere gain hartu behar du eman dezakena, baina eskolan egin daitekeena osagarritu behar da eskolaz kanpoko estrategiekin. Baina hori esan da, argi eta garbi esan nahi dugu, bai segregazioa eta bai euskalduntzeari dagokionez eman beharreko jauzia estrategikoa direla eta erantzun zehatzak eskatzen dituztela eta ekarri behar dituztela bai hezkuntza akordioak eta bai atzetik etorriko den legeak. Zer da, beraz, lege honek eman dezakena, edo zer da lege honek eman behar duena. Horra sartu baino lehen, pixkat egin dezagun, argi izan dezagun, gauza bat dela hezkuntza akordioa eta beste bat legea. Izan ere, hezkuntza akordioan jasotzen dira lege horren oinarriak, baina horrekin batera egin zen garapen programatiko bat. Eta garapen programatiko hortan daude 43 konpromiso zehaztuak eta kalendarizatuak. Eta beraz, hor badago hainbat neurri hartu behar direnak, forma ezberdinetako hainbat neurri, datozen hilabete eta urteetan joan behar direnak garatzen. Baina adostasun politikoa eskuratu zena, lortu zena erdietsi zena parlamentuan, doblea zen. Batetik, hor badaude legearen oinarriak adostasun hortan, eta bi badago garapen programatiko bat, akordean garapen programatiko bat legea gainditzen duena. Eta datozen urteetan, batez ere gobernuak hartu beharreko neurri ezberdinak jasotze dituena kalendario baten, eta ematen digu horrek tresna bat fiskalizatzeko akordio horren garapena
zer nolakoa den eta nola eta noiz eta nola egingo den. Orduan, gure ustez, legeak esango genuke lau hiru argipen nabarmen ekarri behar dituela edo hiru direla legeak ondo oinarritu beharreko elementuak. Lehena, Euskal Hezkuntza Zerbitzua arautu behar du. Euskal Hezkuntza Zerbitzua da Hezkuntza Akordioaren muina. Euskal Hezkuntza Zerbitzua da konfluentziak fase hontan hartzen duen forma. Hor zehazten da zer den balio publikoa, ezaugarritzen da zer den ikastetxeek, hezkuntza zerbitzuko ikastetxe, Euskal Hezkuntza Zerbitzuko partein ikastetxeek bete behar dutena finantzazio publikoaren truke. Eta horrek, betekizunek berdintzen ditu, dituzte ikastetxe guztiak eskubidez eta bete beharrez. Beraz, hori legeak, hori legean zentrala izan behar da, eta hori argi eta garbi gelditu behar da. Zer den balio publikoa eta zer den ikastetxeek bete behar dutena finantzazio publikoa jasotzearen trukea. Hezkuntza akordioan argi gelditu zen eta horrek legean behar du plasmazio bat. Bi, euskalduntzean eman behar dugun saltoa definitu behar da. Ze salto bat ematera goaz. Hizkuntza ereduak gainditzeara goaz praktikan. Nola, murgiltze prozesuen bidez. Ikastetxe bakoitzak egin beharreko murgiltze prozesuen bidez. Murgiltze prozesoiek egokitu behar dira ikastetxe bakoitzeko egoera soziolinguistikoan arabera, baina denek ikastetxe bakoitzak behar du murgiltze prozesu bat, hizkuntza proiektu bat, helburu bati zuzendu bat da ikasleek derrigorrezko eskolaldiaren ondoren bete behar dutela edo izan behar dutela gutxienez B2 maila euskaraz zein gazteleraz. Eta horrek behartzen ditu ikastetxe guztiak euskara ardatz izango duen murgiltze prozesuak egitera. Hori da planteatzen duguna. Beraz, bideo hontan egongo da D eredua eta egongo da super D eredu bat. Badakigulako D ereduak ere ez duela euskalduntzen. Beraz, ez da aski nolabait euskara utzesko ikastaldiekin, baizik eta hori baino askoz gehiago behar da euskalduntzean jauzi bat emateko. Eta pentsatu behar da zer den behar dena. Hau da, zer den euskararen irakaskuntza edo zer behar duen euskararen irakaskuntzak bizi dugun mundu hontan. Daukagun aniztasun kulturalekin, digitalizazioaren munduan, hiztun profil ezberdinekin eta bar eta bar. Eta dakigunean, gaur egun euskalduntze prozesuak eskatzen duela ez soilik hizkuntza bat transmititzea, komunikazio tresna bat ematea ikaslei, baizik eta kultur sistema bat transmititzea. Eta hori zuzenean dago lotua euskal kulturaren transmisioarekin. Eta horretarako, ba, irakasleak kultur eragile izan behar dira. Eta beraz, hemen, zabaltzen dira, bide berriak. Eta gauza batzuk badakizkigu, badakizkigu esperientzia bat, eta hainbat lan egin direlako atzetik, baina, biztan da, mundu berri baten gaudela, eta horrek ere, horrek, mundu berri honek, euskaren irakaskuntza zeharkatzen du. Eta beraz, badakizkigu sekulako erronka. Eta da, jauzi honek, Z3 eskatzen dituen. Eta administrazioak Z3 jarri behar dituen ontarako. Tresna materialak, tresna formatiboak, eta bar, eta bar. Ze baliabide, pedagogiko, ze materialgintza, ze harreman kultur sistemarekin, eta bar, eta bar. Hori euskalduntzari dagokionez. Eta beraz, argi eta garbi gelditu behar da, legean eta legearen prozeduran, zein den ematera goazen jauzia euskalduntzari dagokionez. Eta hirugarrenik, sistemaren gobernantzaren dezentralizazioan urrats argiak ikusi behar dira. Besteak beste, irudikatzen dugun biharko hezkuntza sistema propioaren eraikuntza prozesuan udalek paper funtsesko bat bete beharko dutelako datozen hilabete eta urteetan. Lehen esan bezala, irudikatzen ditugu ikastetxe komunitarioak. Ikastetxe horiek herri mailako hezkuntza proiektuetan murgilduta irudikatzen ditugu. Irudikatzen duguna da hezkuntza formalaren eta ez formalaren arteko uztarketa. Eta hortarako udalek hezkuntza funtzioa hartu dituzte bere gain. Eta hor jauzi bat eman behar da. Baina hori baino gehiago, datozen urteetan bagoaz eskola maparen berrantolaketa batera. Demografiaren jaitsiera nabarmen badagoelako, jaiotza tasaren jaitsiera nabarmen badagoelako, eta beraz horrek behartzen duelako eskola mapa berrantolatzera. Eta hori aukera bada. Gure ustez hori
aukera bada. Aukera daukagulako pentsatzeko ze ikastetxe nahi ditugun, nolako ikastetxeak nahi ditugun, eta non nahi ditugun ikastetxe horiek. Eta beraz, herriz herri, hezkuntza proiektu lokalak, herri proiektuak antolatu, eta ikastetxe horiek, edo egin behar diren berrantolaketa prozesu horiek, planteatu ba, logika komunitario baten baitan. Eta hor, kooperazio markoak edo kooperazio espazioak eraiki ikastetxe ezberdinen artean. No? Eta hortarako, prozesu horiek garatzeko, udalek lidergo paper argi bat bete beharko dute datozen urteetan. Beraz, funtsezkoa da, gobernantza deszentralizatu horren norabidean, udalei eta zehazki hezkuntza kontseilu lokalei, udal hezkuntza kontseiluei paper eta rol argi bat ematea hezkuntzaren gobernantzan. Gure ustez hauek dira legearen nolabait legeak askatu edo legeak ondo zehaztu eta ondo oinarritu behar dituen elementu zentralak. Eztabaida hezkuntzaren eztabaida publikoan badago eskola publikoaren aldeko aldarri bat, eta eskola publikoak nolabait behar duen babesa, eta behar duen rekonozimentua, eta behar duen behar dituen baliabideak, ez, aldarrikatzen dituen ahots bat, ez? Eta ahots hori uste dugu oso aintzat hartzekoa dela, zalantzari gabe. Ikastetxe kontzertatuen artean errealitatea askotarikoa da. Badaude ikastetxeak kontzertatu oso sargarria direnak, oso segregatua daudenak, eta beste badaude ikastetxe kontzertatuak elitezkoak direnak. Eskola publikoaren artean, publikoen artean ere badago ezberdintasunak. Baina egia da, naiz eta errealitatea askotarikoa den, datuak badiotela batetik segregazioaren zamaren zati handiena eskola publikoak jasotzen duela, eta eskola publikoa badagoela desbentaja egora baten hainbat kasutan, ez? Edo hainbat atali dagokienez, ez? Azpiegiturei dagokienez, baliabide pedagogikoi dagokienez, eta bar, eta bar. Orduan, gure ustez erantzun beharreko galdera honako hau da. Eta da, zer da eskola publikoa behar duena? Zer da eskola publikoak behar duena, eta zer da, datozen garaietan, eskola publikoak jaso behar duena. Eta gure ustez, hiru dira eskola publikoak behar dituen kontuak. Lehena, segregazioari irmoki heltzea, eta beraz, segregazioen kontrako estrategia sendo bat. Bi, eraldaketa pedagogiko bat gauzatzeko beharrezko baliabideak, tresneria, eta baldintzak, eta hiru, azpiegituretan inbertsio handi bat. Hori da gure ustez eskola publikoak behar duena. Eta uste dugu, hiru elementu hauek presente daudela hezkuntza akordioan eta garapen programatikoan. Eta datozen hilabetetan ere erdigunean egon behar direla. Hau da, segregazioaren kontrako neurriak hartu behar dira ja, batzuk hartu dira kontzertuen berritzean, batzuk hartu behar dira ja onarpen dekretuan, datorren ikasturteko matrikulazioa arautu behar duen onarpen dekretuan, eta 2023an osatu behar da segregazioaren kontrako herri ituna. Hauek dira konpromisoak, hezkuntza akordioan jasoak, eta garapen programatiko horretan kalendarizatuta daudenak. Kronograma batera eraman daudenak. Eta konpromiso horiek bete behar dira. Eta segregazioaren jatorri eta klaseagatiko segregazioaren kontrako borroka izan behar da lehentasuna. Zentzu hortan. Eta hori bada, eskola publikoaren alde egin barreko lehenengo gauza. Bigarrena, eraldaketa pedagogikoa. Eta horri begirako hezkuntza sistemaren, administrazioaren eraldaketa eta berrikuntza prozesuen martxan jartzea. Bueno, zentzu hortan urratxo batzuk ematen ari dira, eta hori da datozen garaietan jorratu barreko bidea. Ba, figura edukatibo berria sortu dira, berrikuntzarako arduragunak, aldaketa osatzen ari dira, berrikuntza berritzegunetan eta bar, prozesua ez da erreza, kontrasanak eta akatsak egongo dira bidean, baina bide hori, ba, esan dezagun, hasi dela. Egin behar dena da, jarraipen estu bat, eta ikusi zein den, benetan, bide hori arrakastaz egiteko, datozen urteetan beharko diren
baliabideak, dira materialak eta dira humanoak. Eta hirugarrenez, behar da, azpiegituretan inbertsio handi bat. Egia delako, eskola publikoa, ekipamentuei, espazioei, azpiegiturei dagokinez, desbentaja egoera baten dagoela, ba, kontzertatuekiko oro har. Eta beraz, hor behar da, inbertsio handi bat azpiegituretan. Hori da gure uste eskola publikoa behar duena. Eta hori da, hezkuntza akordioan jasota dagoena, eta hori da, datozen hilabeteetan, gauzatu behar dena edo gauzabidean jarri ba, behar dena. Beraz, hau esan da, gure ustez momentu oso berezi batean gaude, datozen hilabeteak oso importantea dira, Euskal Hezkuntza Egintzaren eztabaidan eta etorkizunari dagokionez. Uste dugu arduraz jokatzera deitua gaudela denok ala denok, eta gure partetik saiatuko gara ardura horrekin jokatzen. Uste dugu EH Bilduren lekua badela pixkat, egon daitezken ikuspegi ezberdinak entzun, eta hezkuntza akordioari, bere letrari eta bere espirituari leialak izan da, ba, saiatzea subigintza bat egiten, saiatzea ikuspegi ezberdinen arteko dialogo eraikitzaile bat garatzen, eta ikuspegi guztioiek datozen hilabetetan, hezkuntzaren legearen bueltan, egingo den, herri eztabaida hortan, ba, mai gainean jartzen eta alik eta adostasun zabalenak eraikitzen. Baina uste dugu, kostinti izan bagaela, zer den eskuartean daukaguna. Bat, ez da aukera bat gauden lekuan gelditzea, ez da aukera bat gauden lekuan gelditzea, ez gaudelako ondo, ez goazelako ondo, eta megafaktore batzu dauzkagula parez pare, dauzkagulako parez pare, gure hezkuntzaren garapena oztopatu dezaketenak eta kolapso egoera batera eraman dezaketenak. Eta askotan hitz egin du hontaz eta ez du errepikatuko. Eta bi, hezkuntza akordioa historiko izan zen zentzu baten, eta ez hainbeste lau alderdik izenpetu zutelako akordio hori. Baizik eta lehen aldiz, konfluentziaren aukerak plasmazio instituzional bat izan zuelako, eta bueno, frogatu zelako hor badagoela gehiengo politiko bat eta gehiengo sozial bat bide hori, edo horrek ekar dezakien bidea, bide horri aukera bat emateko prest. Eta horrek, ba, ibilbide bat marrasten du, eta hortik bide berri bat edo fase berri bat irekitzeko aukera daukagu. Eta ezinbestekoa zaigu, elkarlana, indarrak batzea, tradizio ezberdinen gauzarik onenak hartzea, eta bide hortan ba, jauzi bat ematea. Ez? Beraz, zentzu hortan, uste dugu oso momentu importantean gaudela. Herri honen zati baten, hau ez da Euskal Hezkuntzaren inguruko, Euskal Hezkuntza beren errealitate osoa baldintzatuko duen zerbait, baina bada, herri honen zati baten inflexio puntu bat edo jauzi bat ekar dezaken prozesu politiko oso importante bat. Herri ikuspegitik funtsezkoa dena. Beraz, ardura horrekin jokatuko dugu, eta datozen hilabetetan saiatuko gara gure honen ematen zentzu hortan. Eta bukatzeko, egon dira informazio nahasiak azkenengo hilabetetan, bueno, orain zer zen, ez? Legearekin egingo zena eta nola egingo zen. Maigainan dagoen zirriborroa gobernuaren lege proiektua da, eta hori parlamentura iritsiko da urtarrilean. Eta urtarriletik aurrera, eztabaida parlamentario bat emango da alderdien artean. Eta beraz, hezkuntza akordioa izan bazen partidaren lehen zatia, orain partidaren bigarren zatia dator. Eta hortarako denbora egongo da eta patxada hartu behar da ariketa hau ariketa modu sosegatuenean eta ariketa modu zorrotzenean egiteko. Hori izango da gure hori da gure borondatea eta hori da gure konpromisoa. Besterik gabe, bueno, hauxe da kontatu nahi genizuna eta orain jikoitzek ba eingo dizue pixkat, ba balantze bat hezkuntza akordiotik ona garapen programatikoan gauzapenan egin diren, hartu diren neurri ezberdinen balantze bat egingo dizuet. Bueno, eta nik azalduko dut apur bat, Peiok esan duenaren ildotik, apirilaren 7an Gasteizko Legebiltzarrean hezkuntza akordioa adostu genuen hartatik, ba, gaur arte, azaroa erdi aldera arte eman diren urratsak edo hezkuntza politiketan Araba, Bizkaia eta Gipuzkoan eman diren hainbat eta hainbat erabakiren berri.
Egia da, eztabaida nahiko nahastia dagola hezkuntzan eta batzutan datu falta ditugula eta agian medio edo sare sozialen bitartez informatzen garela edo jasotzen dugula informazio bat edo beste. Baina bueno, guk gardentasun ariketa bat egite aldera bai nahiko genuke azaldu Euskal Herria Bildu zertan aritu garen hilabete guzti hauetan eta argitu ere ba, publiko egin diren hainbat eta hainbat arau, hainbat eta hainbat dekretuk zer nolako ibilbide izan duten eta zein izan den Euskal Herria Bilduren postura hoien aurrean. Igual aipatzea gogorarazteko, apirilaren 7an hezkuntza akordioa adostu genuenean hiru gauza adostu genuela. Batetik, egia da, lau alderdien arteko akordio politiko bat adostu genuela. Akordio politiko horrek euskal hezkuntzaren etorkizuna, nolabaiteko hezkuntza eredua zein izango den definitzen zuen oinarriak adostu genituen bertan, beraz akordio politiko bat lortu genuen apirilaren 7 hartan. Bestetik, akordio horrekin batera jarduketa plan oso bat adostu genuen, 43 neurri zehatz zehaztu genituen eta 43 neurri zehatz horiek datozen 12 urteetan hezkuntza sailak izan kolore politiko batekoa edo bestekoa, hezkuntza sailak garatu beharreko hezkuntza politika konkretua definitu zituen, ponentziatik pasatu ziren hainbat adituk mai gaineratu ziguten bezala. Beraz, bigarren zutabe nagusia akordio politikoarekin batera jarduketa plan bat eta 43 neurri zehatz definitzea izan zen. Eta hirugarrenik, noski jakina den bestela, akordio horretatik eratorri behar den hezkuntza lege berriaren osaketa egitea mandatu hori bidali genion hezkuntza sailari. Honekin batera, apirilaren 7an bertan akordioa babestu genuen lau alderdiok, sinatu genuen konpromiso politiko bat eta izan zen hezkuntza akordio horren jarraipen batzorde bat sortuko genuela. Jarrepen batzorde horrek ez du proiektzio publikorik izan, diskrezioz lan egitea erabaki genuelako, izan ere iruditzen zaigu hezkuntza akordioa lortu genuen bezala gure arteko konfiantzak ere eraiki behar ditugula eta beraz jarrepen batzorde hori modu pribatuan bildu izan da apirilaren 7tik gaur arte bitarte. Eta egia da ere hartu diren bertan egin ditugun hainbat posizionamendu eta hartu diren hainbat erabaki zuei ere trasladatzea importantea dela iruditzen zaigula. Azkenean jarraipen batzorde horrek nahi duena delako lau alderdien artean eta hezkuntza sailaren artean hezkuntza akordioan zehaztu genituen 43 puntu horiek nolako garapena duten, kronograman noiz eta nola garatuko diren zehaztea, eta baita argia noiz ikusiko duten, hainbat arau, hainbat dekretu definitzea. Eta dagoeneko lau batzar egin ditu jarraipen batzorde horrek, guk modu positiboan baloratzen dugu jarraipen batzorde hori, izan ere, lehengo eskutik hainbat informazio eskuratzea ahalbidetzen digulako, eta gainera lehengo eskutik ere hezkuntza sailari onartuko diren hainbat arau eta hainbat dekreturen inguruan Euskal Herria Bilduren posizioa helarazteko aukera ematen digulako eta gainera heltzen zaizkigun eragile ezberdinen proposamenak hezkuntza sailari zuzenean helarazteko aukera ematen digulako. Zentzu horretan hainbat eta hainbat erabaki hartu ditu hezkuntza sailak, batzuekin adosago egon gaitezke, beste batzuekin baino, baina guk aurretik ere Peiok aipatu duen bezala, guk gure posizio politikoa hezkuntza sailak hartzen dituen erabakien inguruan hartzen dugu adostu genuen hezkuntza akordioaren baitan, alegia gure irakurketa egiten dugu ea hezkuntza akordioa betetzen duen, hezkuntza akordioari fidela zaion edo ez zaion eta horren arabera beharrezko ekarpenak, beharrezko zuzenketak edo dena delakoak helarazten dizkiogu iritzi publikoari, prentsaurreko agerraldi edo legebiltzarran egiten dugun jardunaren bitartez edota zuzenean hezkuntza sailari ere. Hoiek zerrendatzearen edo importanteenak hartu diren erabaki importanteenak zerrendatzearen lehengoa izan zen eta argitu nahiko genuke Googleekin Jaurlaritzak sinatu zuen akordioa. Guretzat Google ez da euskal hezkuntza sistemak izan beharko lukeen tresna orokortu eta nagusia, guk software librearen aldeko dekantazioa egiten dugulako eta iruditzen zaigu puntu hori oso ondo zehaztua gelditu zela
hezkuntza akordioan dagokion garapena behar bazuen ere beraz, gure autua argi eta garbi hezkuntza akordioan jaso bezala software librearen aldekoa da. Hala ere, hezkuntza akordioa apirilaren 7an adostu baino lehen, hezkuntza sailak bazuen ja aurretik, hilabete aurretik sinatutako akordio bat Googleekin. Eta horrek ekarri zuen nolabaiteko zalaparta esanez, hezkuntza saila ez zela betetzen ari hezkuntza akordioan jasotakoa. Eta gure ustez, ez da erabat egokia baieztapen hori, baina egia da, hezkuntza sailak bere garaian, akordioa sinatu baino lehen, bere garaian egin duen autua Googleen aldekoa izan dela, eta ez osotasunean software librearen aldekoa. Dena den, badakigu, euskal hezkuntza sistema guztian software librea implantatzea, egun batetik bestera, ezinezkoa dela, eta horregatik, proposamen konkretu bat ekarri zuen Euskal Herria Bilduk Gasteizko Legebiltzarrera, eta bertan, adostasun zabalarekin erabaki genuen software librea gure ikastetxeetan aplikatzen hasteko aukera hori irekitzea. Eta jakin badakigu, dagoeneko hezkuntza saila lanean ari dela, eta bost eskola publikoetan, software librearen aldeko pilotajeak egingo direla, eta beraz, oso gutxi bada ere, berriz diot, guk software librearen aldeko dekantazioa egiten bai dugu, baina iruditzen zaigu urrats bat dela ikusteko pilotaje horiek zer nolako diseinua hartzen duten eta zer nolako emaitzak ematen dituzten. Kasu honetan, bost ikastetxetan, bost eskola publikoetan izango da, eta bueno, gutxi bada ere, guk begionez baloratzen dugu. Tarte guzti honetan ere, hezkuntza akordioa adostu eta gutxira, hezkuntza kontzertuen berritzea etorri zen, hezkuntza itunen berritzea etorri zen. Hor, askok jakingo duzuen bezala, hezkuntza itunen berritzea abuztua baino lehen berritu behar zen, hori hala legez, lege organikoak hala inposatzen digulako, LOMCek hala inposatzen digulako, eta LOLOek ere hori berresten duelako, eta beraz, hezkuntza itunak berritzea tokatzen zen. Gainera, berritze hori lege organikoak hala aginduta 6 urtetarako berriztu behar zen, eta hor guk gure zalantzak genituen ea 6 urtetarako berriztu behar zen, ea gaur egun orain arte behintzat existitzen ziren bezala kontzertu horiek berritu behar ziren, edo berriz ere hezkuntza akordioaren espirituari jarraitu behar genion. Bien, hezkuntza akordioan, esan genuen kontzertazio unibertsalarekin bukatuko genuela, eta beraz, ez geniola jarraipen propio hori emango hezkuntza itunen berritze horri, eta beraz, hezkuntza akordioaren ondoren, baita ere Gasteizko Legebiltzarrean, proposamen konkretu bat adostu genuen, non esaten genituen bi gauza importante guretzat funtsezkoak direla ulertzeko nola egin den kontzertuen berritze hori. Lehenengo erabakia hartu genuena, eta hala bete da, izan zen kontzertuen berritze hori ezin zela 6 urtetarako egin baizik eta 3+3 urtetarako egin behar zela. Honek, aukera emango zuelako, hezkuntza lege bat edo beste adosten baldin bada legebiltzar honetan, hezkuntza lege horrek markatzen dituen baldintza zehatzak jarriko zaizkiolako agindu hori onartu zenetik 3 urtera, eta ikastetxe kontzertatuek lege berriak zehaztutako baldintza zehatz horiek errespetatu beharko dituztelako. Beraz, gure ustez importantea izan zen 6 urtetarako nolabaiteko finantziazio mugagabea emateaz urrun 3 urtetarako bakarrik emango delako, eta gerora revisatuko direlako ea beste 3 urte gehiagora luzatzen den edo ez. Eta gure ustez hori importantea da jakitea eta azpimarratzea. Eta gainera, oraindik ere hezkuntza lege berririk ez badugu ere, adostu zena legebiltzarrean ere eta hala jaso zen kontzertuen zera dekretu berri hortan, izan zen nolabait esatearen segregazioari aurre egiteko eta ekitatea bultzatzeko derrigorrezko neurri zehatz batzuk, neurri zuzentzaile batzuk hartu beharko dituela ja gaurdanik, indarrean dagoenetik hartu beharko dituztela ikastetxe kontzertatuek. Eta orduan, gure ustez hori ere jadanik segregazioari aurre egiteko mekanismo gisa importantea den neurri bat dela iruditzen zaigu. Eta badago nobedade bat ere, eta da erabaki guzti hauek betetzen ez dituen ikastetxeari ez zaiola bakarrik
gela bateko edo besteko kontzertu modulo hori erretiratuko, baizik eta ikastetxe guztiari penalizazio gisa erretiratuko zaio kontzertua. Eta beraz, gure ustez ere, neurri zuzentzaile bezala eta bermeak benetan bermatzen direla ziurtatzeko neurri gisa, ba, bueno, egokia iruditzen zaigu hartu zen erabaki hori. Egia da, akordioari jarraituz, ikasleen premiak betetzeko, irakaskuntzako ikasleen premiak betetzeko, ehuneko finantziazio igoera bat eman zela, ehuneko finantziatuko direlako ikastetxe kontzertatu horiek, baldintza zehatz horiek betetzen dituzten ikastetxe horiek, eta trukean behintzat besteak beste, beste neurri asko tartean, besteak beste doakotasuna bermatu behar dute ikastetxe kontzertatu guzti horiek, eta beraz, kuotak desagertu egin behar dira. Egia da, honekin oso kritikoak izan garela, bai publikoki egin dugulako, eta baita hezkuntza sailari ere hala helarazi diogulako aurrez aurrekoan, zuzen-zuzenean, eta gure ustez doakotasun hori jada bermatu beharko litzateke, ikastetxe kontzertatuek badute finantziazioa, finantziazio egoera bat izan dute, eta beraz, kuotak desagertu behar dira berehalakoan, eta gure kexa ere horren bidean egin izan dugu, eta espero dezagun berehalakoan, berandu baino lehen, kuota horiek desagertzea, bestelan, zalantzarik ez izan, Euskal Herria Bildutek ere, salaketa hori egiten jarraituko dugula, eta beharrezko ekimenak martxan jarriko ditugula eta aktibatuko ditugula, doakotasun oso hori bermatu dadin, hezkuntza akordioan ere hala zehaztu genuelako. Berriz ere, referentzia egiten diogulako, hezkuntza akordioan adostu genuen horri. Ondoren, etorri zen planifikazio dekretuaren eztabaida, zurrunbiloa, anabasa, edo bueno, maigaineratu zen, hainbat mediok hala filtratu zutelako planifikazio dekretua. Hemen gauza bat argitu nahiko genuke, eta da, planifikazio dekretu hau oraindik tramitazioan dagola. Egia da, dekretu batek, eta ez dut teknizismoetan sartu nahi, baina dekretu batek hilabetetako tramitazioa behar du, eta beraz, Jaurlaritzaren baitan, Hezkuntza Sailaren baitan, hainbat eta hainbat bide administratibo pasatu behar ditu. Eta horrelako tramite administratibo baten plaza publikora zabaldu zen dekretu horren zirriborroa. Egia da, guk ere zirriborro hori irakurri genuela, guk ere zirriborro hori jaso genuela, eta iruditu zitzaigun ez dela erabat fidela hezkuntza akordioan agertzen zen horri. Eta iruditzen zitzaigun bazituela hobekuntza batzuk eta zuzenketa batzuk jasotzea zuzenketa batzuk, benetan hezkuntza akordioarekin fidela izateko. Beraz, hemen, nola ez, gure kezka esan dizuedan hezkuntza akordioaren jarraipen batzorde hortara eraman genuen, jarraipen batzorde hortan gure kexa azaldu genuen, eta gure ekarpenak egin genizkion dekretu horri, esaten dugun bestela, beti ere, hezkuntza akordioan zeuden parametro guzti horiek bete daitezen. Eta gainera, hezkuntza publikoko EIGE guraso elkarteen ekarpenak jaso, eta bere horretan hezkuntza sailari ere trasladatu genizkion jarraipen batzorde hortan, eta hala jasoa gelditu dira. Eta besteak beste, eta zalaparta sortu zelako horren inguruan ere, egin genuen ekarpen importanteetako bat izan zen, eskola eragin eremu bakoitzean, eskola publiko bat egon behar zela, bermatua gelditu behar zela planifikazio dekretu hortan, hezkuntza akordioan agintzen genuen edo adostu genuen plaza publikoa nahi duen orok, plaza publiko bat izan zezan, eta jakin ditugun azkenengo albisteak dira, EH Bilduk egindako ekarpen horiek jasoak izan direla, eta komentatu dudan azkenengo neurri hau ere jasoa izango dela planifikazio dekretu hortan. Beraz, momentuz, tramitazioan badago ere, espero dezagun fidela izango zaiola hezkuntza akordioare, eta ikusiko dugu publiko egiten denean, edo eskuratzen dugunean, zer nolako letra txikia dagoen dekretu hortan, baina iruditzen zaigu badela dekretu importante bat eta atentzio berezia behar duen dekretua, eta beraz, behar duen ardurarekin jasoko dugu, eta dagozkion ekarpen berriak egin behar badira egingo dizkiogu.
Dekretuekin jarraituz, hezkuntza sailak tramitan dituen dekretuekin jarraituz, azkenengo egunetan publiko egin da onarpen dekretua. Bien, onarpen dekretu honetan ikasleak matrikulatzeko irizpideak zehazten dira, eta guretzako dekretu hau ere, ba, dekretuen artean nolabait edo hezkuntza sistema arautzen duten dekretuen artean importanteenetako bat ere bada planifikazio dekretuarekin batera, eta egia da dekretu honen albotik agindu zehatz bat etorri behar dela, eta agindu horrek markatuko duenetan zer nolako neurri zehatz, zehatzak garatuko diren ba, ikasleak matrikulatzeko, ez da. Agindu hori oraindik ez da publikoa egin, baina onarpen dekretuari dagokionean berriki aurreko astean Gobernu Kontseiluan onartu zen dekretu onarpen dekretu horri dagokionean iruditzen zaigu lehen begiratu baten behintzat sintonian doala hezkuntza akordioan markatu ziren irizpideekin. Eta azalduko naiz, hezkuntza akordioan hainbat eta hainbat neurri hartu genituen, baina zalantzarik gabe, inungo zalantzarik gabe, eskola inklusiboaren alde eta beraz segregazioaren kontrako neurri zehatzak hartu genituen, eta onarpen dekretuak zuzen zuzenean erantzun behar dio segregazioaren arazoari. Eta iruditzen zaigu irakurri dugun horretan behintzat, onarpen dekretu honek segregazioaren kontrako neurri efektibo eta ausart asko barnebilduko dituela. Besteak beste eta batzuk aipatzearren behar bereziak dituzten ikasleentzako plazen erreserba bat egin beharko dute diruz lagundutako ikastetxe guztiek bai ala bai, eta guretzako hori oso importantea da. Gainera, sortuko den konpresutasun indizearekin neurtuko dira behar espezifiko horiek, eta guretzako plazen erreserba hori funtsezko neurri bada segregazioari aurre egiteko, baina ezin ditugu neurriak modu isolatuan ulertu, izan ere modu isolatuan segregazioari aurre egiteak neurri isolatu batekin edo besterekin ez duelako benetan funtzionatuko, eta beraz, neurri sorta osoak behar beharrezkoak dira eraginkorrak izan daitezen. Orduan, horrekin batera, iruditzen zaigu ere ikastetxe itundutako ikastetxeen eskaintza nolabait kopatu behar dela, eta horretarako dekretu horrek ere jasoko du azken bi urteetan izan duten matrikulazio kopuru konkretu batetik gora ezin izango dutela matrikulatu, ikasle berri gehiago ezin izango dituztela ikastetxe kontzertatu horietan matrikulatu, eta bestetik aurretik esan dudan bestela nahi duen orok bere eragin esparru hortan plaza publiko bat eskuratzeko eskubide hori izango du. Eta badago guretzat importantea den beste neurrietako bat dekretuak jasoko duen, eta gerora espero dezagun arauan ere konfiantza hori baitugu jasoko dela, eta da igo dela gertutasunaren puntua. Askotan esan dugu ez dugu urrutiko hezkuntzan nolabait sinisten, gertuko auzoetako herrietako eskoletan inbertitzearen aldeko jarrera egiten dugu, eta iruditzen zaigu gertutasun horrek benetan importantzia duela, eta beraz matrikula egiterako orduan gertutasunaren puntuak baremazioan puntu horiek handitu izana ba guretzako importantea ere bada, azken finean auzoetako herritarrek auzoetan jaso dezaten beraien hezkuntza. Eta beraz, momentura arte esan dezakegu onarpen dekretu honek, bueno, itxura ona duela, ikusi beharko da berriz diot letra txikia zein den onarpen agindu hortan, baina bueno, printzipioz lerrokatua dagoela iruditzen zaigu hezkuntza akordioarekin. Bestetik, aipatu nahiko genuke ere, eta agian plaza publikoan oihartzun handirik ez dute izan, segregazioaren kontra hartzen ari diren hainbat eta hainbat neurri. Eta iruditzen zaigu importantea dela aipatzea ari dela, hezkuntza saila ari dela, Kataluniako hainbat aditurekin, konkretuki Xavier Bonal adituarekin ari da lanean segregazioaren kontrako hainbat eta hainbat neurri espezifiko hezkuntza akordioan daudenetik haratago zehazteko, eta iruditzen zaigu horrelako adituekin kontatzea benetan horrek erakusten duela ari dela garatzen segregazioaren kontra akordioan lortu genuen batasun unanime hori. Gainera,
jarraipen batzordeari datozen egunetan Xabier Bonalek berak lehenengo pertsonan emango digu, jarraipen batzordeko kide hori emango digu egiten ari den lan horren nolabait emaitza bolkatuko digu, zertan ari den, eta iruditzen zaigu oso importante izango dela jarraipen batzorde hori jakiteko zertan ari den lanean hezkuntza sailak kasu honetan Xabier Bonal aditu honek, eta guk hor trasladatu ahalko dizkiegu gure kexak eta bueno, gure iradokizunak, eta gainera dagokion momentuan ere jarraipen batzorde horretatik haratago ba plaza publikoan ere trasladatu ahalko dira ematen ari diren urratsak segregazioari aurre egiteko. Eta bigarrenik, segregazioari aurre egiteko gogoratuko duzue, hezkuntza akordioan adostu genuela 2023-rako beharko genuela herri honetan beharko genuela edo herri honen zati honetan Araba Bizkaia eta Gipuzkoan beharko genuela behar beharrezkoa genuela segregazioaren kontrako herri itun bat erdietsi. Hezkuntza komunitatearekin batera, baina baita hezkuntza komunitatetik haratago ere herritarrekin batera eta jendarte eragile ezberdinekin batera. Izan ere, segregazioari aurre egitea ez dagokio bakarrik hezkuntza sistemari, naiz eta hezkuntza sistemak funtsezko papel bat jokatu behar duen hortan. Eta horri dagokionan ere, azpimarratu nahi dugu gaurkoan, eta balioan jarri osatzen ari dela balizko segregazioaren kontrako herri itun hori, eta mandatu hori Eusko Ikaskuntzak hartu du, eta dagoeneko hiru lan saio, hiru jardunaldi antolatu ditu, oso arrakastatsuak, 100 pertsona inguru parte hartu bai dute baitugu jardunaldi guzti horietan, eta iruditzen zaigu ondo bidean doazen jardunaldiak direla, eta ikusiko dugu zer nolako emaitzak lortzen diren jardunaldi horien ostean, eta zer nolako herri ituna lortzen den segregazioaren kontra, baina bueno, Euskal Herria Bilduren borondatea hortan lan egiten jarraitzea da, eta benetan gureak eta bi egitea herri itun bat lortzeko segregazioaren kontra. Legebiltzarreko jardunari eta EH Bilduren jardunari ez badagokio ere, iruditzen zaigu giro bat sortu zuela, esperantza bat sortu zuela apirilaren 7an adostu genuen hezkuntza akordio horrek, eta erabat lotuak ez badaude ere balioan jarri nahi dugu noski LAB sindikatuak, Steilasek, Komisionesek eta UGTek hezkuntza sailarekin hezkuntza publikorako lortu zuten akordioa. Oker ez banago, maiatza buelta hortan lortu zuten akordioa izan zen, eta gure ustez sare publikoarentzat, eskola publikoarentzat onura asko lortu ziren negoziazio prozesu baten ostean, hezkuntza saila eta gehiengo sindikalaren artean. Hor, hainbat eta hainbat neurri adostu ziren, eta bueno, batzuk edo garrantzitsuenak behintzat aipatzearren, hizkuntza errefortzurako figura sortzea adostu zuten, gorputz hezkuntzako irakasleak gehitzea adostu zen, egiturazkoak ez ziren plazak ikastetxetan egonkortzea lortu zen, edota premia bereziak dituzten ikasleentzako baliabideak gehitzea ere adostu zen, zuzendaritza eginkizunak oso importantea, zuzendaritza taldeko eginkizun horiek erreforzatzea adostu zen, berrinkuntza proiektua garatzeko baliabide gehiago eskaintzea adostu zen, edota DBH-en adibidez 20 ikaslerekin tutoretza bikoitza jartzea zehaztu zen. Horretaz aparte, profesional profil berriak sortzea adostu zuten sindikatuek eta hezkuntza sailak, eta besteak beste administratiboak eta digitalizazio arduradun berriak sortzea proposatu zen, eta 500 lanpostu berri sortzea adostu zuten akordio hortan, eta gainera ratioen jaitsiera nabarmen bat ere egin zen. Egia da, Euskal Herria Bildurentzat ratioen jaitsiera hori ez dela inundik inora guk nahiko genukeen tamainako ratio jaitsiera, baina bide honean doan ratio jaitsiera da. Eta honetaz gain ere aipatu behar dugu OPE berriak deituko direla, EPEak deituko dira, eta kontsolidazio prozesu horiei dagokionean aipatzekoak dira besteak beste merezimendu lehiaketetan 2700 profesionalentzako merezimendu lehiaketa horiek egingo direla, oposizio lehiaketa ez baztertzaileetan 700-etik gorako profesionalentzako plazak esleituko direla, eta OPE arruntetan kasi 2000 profesionalentzako plazak kontsolidatuko direla. Beraz, balioan jartzea besterik ez dugu
lau sindikatu horiek hezkuntza sailarekin batera lortu zuten akordio hori, eta bueno, urrats gehiago eman behar baldin badira ere bide honean doala iruditzen zaigu. Eta bukatzeko, eta Peiok zerbait aipatu badu ere, bai nahiko genuke aipatu hezkuntza legearen inguruan dagoena, bai nahiko genuke aipatu zer dagoen, zer ez dagoen edo zer gertatzen ari den. Egia da, nahiko iraia erdialdetik giro nahasia egon dela honen inguruan, eta hainbat albiste kaleratu direla honen inguruan, baina bai nahiko genuke argitu hezkuntza legea orain ze puntutan dagoen, eta zein den, ba, bueno, guk egiten dugun aurretiko nolabaiteko balorazio txiki bat. Hezkuntza akordioa apirilaren 7an adostu zen, eta beraz, esan dudan bezala, hiru zutabetako bat zen hezkuntza sailari mandatu argi bat bidaltzea, hezkuntza lege berri bat diseinatu zezan, oinarri horri hoien arabera. Bien, irailaren hasierarekin lan horretan ibili da hezkuntza saila hilabete horietan, eta irailaren 14an plaza publikora lehengo aurre proiektua ekarri zuen hezkuntza sailak. Esan beharra dugu, akordioa sinatu genuen lau alderdiok ez dugula lege aurre proiektu hori izenpetu, oraindik ere ez delako gure txanda. Orain, hezkuntza sailak egin duen akordioaren interpretazio bat dugu maiganean, lege aurre proiektu bat dugu maiganean, eta tramitazioa hasi besterik ez duen lege aurre proiektu bat daukagu eskuartean. Denok ulertu dezagun, zirriborro bat besterik ez den txosten bat edo lege bat daukagu eskuartean. Hor, irailaren erdialde hortatik aurrera audientzia publikoan jarri zen, eta beraz, hezkuntza eragileek, herritarrek, norbanakoek, hainbat eta hainbat elkartek aurre proiektu horri nahi beste ekarpen egiteko aukera ireki zen. Eta hori, hezkuntzakoarekin, baina gainontzeko lege guztiekin ere gertatzen den prozedura, tramitazio administratibo ohiko bat besterik ez da. Beraz, audientzia publikoan egon zen hilabetez, eta nahi zuen orok ekarpenak egiteko aukera izan zuen, hezkuntza eragileek, guk hezkuntza eragile guztiekin zuzeneko hartu emana izan baitugu eta jaso ditugu beraien ekarpenak, ba egin dizkiote aurre proiektu honi ekarpenak, eta dakigunaren arabera 34 eragile ezberdinen ekarpenak jaso ditu legea aurre proiektu honek. Bien, gure ustez, orain hezkuntza sailak egingo duena izango da ekarpen horiek aztertu, eta bai juridikoki eta baita politikoki ere noski egokien dagozkion ekarpen horiek, beti ere dugun konpromisoa hori bai da, beti ere hezkuntza akordioari atxikitzen bazaizkio jasoko ditu bigarren egingo duen bigarren aurre proiektu baten, eta iruditzen zaigu abendua bukaeran edo urtarrila hasieran izan daitekela data gobernu kontseiluak, berriz ere, gobernu kontseiluak onartuko du hor bai lege aurre proiektu honen azkenengo bertsioa, lege proiektu bezala ezagutuko dena, eta hori izango da berriz ere eztabaida publikoan jarriko dena, eta Gasteizko legebiltzarrera etorriko den proiektua, etorriko den legea. Hori esan dudan bezala, aurre ikusten dugu abendua bukaera izan daitekela, izan daiteke goizago, izan daiteke beranduago, baina bueno, estimazio bat egitearren abendua bukaeran jasoko genuke legebiltzarrean edo urtarrila hasieran lege proiektu hori, eta oraindik, eta hau bai azpimarratu nahiko genuke, legebiltzarrean prozesu oso bat abiaraziko da lege horri beharrezkoak deritzogun ekarpen guztiak eta zuzenketa guztiak egiteko. Legebiltzarrean eztabaida hori emango da, beraz, ezer ez dago itxia, inungo legerik ez dago adostua, ez dauka adostasunik eta ez dago itxia, eta beraz, hobetzeko, zuzentzeko eta ekarpenak egiteko bidea oraindik hilabetez luzatuko da legebiltzarrean, eta baita legebiltzarretik kanpo eman daiteken edozein motatako eztabaida sozialetan noski ere. Esan dudan bezala, prozesua hilabetez luzatuko da legebiltzarrean, besteak beste,
eta hor fase ezberdinak egongo dira. Lehenengo fase bat egongo da, non aditu ezberdinak, hezkuntza eragile ezberdinak eta alderdiok ondo deritzogun edozein kidek parte hartu ahal izango du legebiltzarreko eztabaida horretan, beraien iritziak bolkatuko dituzte eta lehenengo fase baten hezkuntza komunitateari nolabait edo herriari entzungo diogu bere ekarpenak egiten. Bigarren fase bat irekiko da, zuzenketen fasea eta beraz hezkuntza lege horri nahi besteko zuzenketak egingo dizkiogu eta Euskal Herria Bildutik konpromiso hartzen dugu noski hezkuntza lege honi kontsideratzen ditugun zuzenketa guztiak egiteko eta azken fase bat egongo da ere, zuzenketa horiek negoziatuko direnak eta legebiltzarreko toki ezberdinetan bozkatu beharko dira. Baina esan dudan bestela, prozesu honek hilabeteak iraungo du. Honekin, tramitazioan badago ere guk lehengo irakurketa bat egin nahiko genuke eta irakurketa hori da epe luzera begirako hezkuntza lege bat izan behar dela. Ezin gara, lau urterik behin, Espainiar Estatuan gertatzen den bezala, lau urterik behin hezkuntza lege berri bat egiten aritu eta beraz iruditzen zaigu begirada luzea duen lege bat izan behar dela. Gainera, iruditzen zaigu hezkuntza sistema propioaren norabidean jauzi kualitatibo bat emateko trantsizio bati bide ireki behar dion hezkuntza lege bat izan behar dela, eta akordioaren eztabaidan esan genuen bestela, ondorio estatzen dugu, edo gure nahia izango litzateke, bokazio eratzailea duen lege bat izatea. Eta horrekin batera, iruditzen zaigu, prozesu parte hartzaile baten ondorio izan beharko lukeen lege bat izan beharko litzatekeela, eta beraz, Euskal Herria Bilduren borondata izango da, bai legebiltzarretik eta baita legebiltzar kanpoan ere ditugun harreman horietan hezkuntza komunitate guztiarekin batera interlokuzio zuzena zabaltzea, ba hezkuntza lege hori benetan nahi dugun hezkuntza lege hoberena izan dadin. Eta hor bi ideia azpimarratu nahiko genituzke bukatzeko, batetik mugari gabeko eztabaida bat izan behar dela iruditzen zaigu, ezin dugu gure burua mugatu eta nahi besteko eztabaida sakonak eman behar ditugu, mugari gabeko eztabaidak eman behar ditugu, eta bestetik azpimarratu nahiko genukeen bigarren ideia da, nahi dugula, eta gaur hartzen dugu konpromisoa ere, Euskal Herria Bildu izango dela, hezkuntza akordioa espirituz eta letraz lege horrek jasotzen dituenaren bermea. Gure asmoa badelako, lortu genuen herri akordio hori, ahal ondoen islatua gelditu dadin hezkuntza lege berri hortan, Araba, Bizkaia eta Gipuzkoako hezkuntza lege berri hortan. Eta bukatzeko eta Peiok esan duena berretsiz, iruditzen zaigu gure konfort egoeran gelditzea ez dela aukera bat, gelditzea ez dela aukera bat, eta beraz ez dugu aukera leio hau galtzen utziko, eta beraz erronkari tamainaz eta sakontasunez heltzeko konpromisoa hartzen dugu gaurkoan ere.